Elena, eta euraldi euritsuak barurako planak egiteko aukera ematen digu, eta asteburu honetan bustigabe plan ederrak egiteko eskaintza izan da, Maialen? Bai, alaxe izan da. Ni esate baterako ETS-ren kontzertuetan. Bai, Egon naiz ikusi asteburuan, zintugun, bai. Eta enintzen mai honetako bakarra izan, edo denaiz bakarra izan, Jon Gomez Garai, ondo pasa alduzu? Oso ondo pasatu. Zuere ikusi zintugun, Hor, bukaerako irudietan hor agertu zinen hor kamerarekin eta... Bai, hor, Inigoren lagun batzuen artean, oparitu egin geniolako buru haundi hori. Ez dakit ikusi zenuten, larun bateko kontzertuan bakarrik egin genuen, sorpresa izan zelako. Bere lagun batzuek eta enkargatu egin zuten, eta propio kontzertu horretarako, eta noski Inigori oparitzeko, bere buru haundia baita. Oparitu genuen, orduan, dena... telefonoz batzeko igo nintzen hor kolaboratzaileen artean, une hori harrapatzeko, eta zoragarri izan zen, ezta? Zoragarri izan zen, zenbat kolaboratzaile aritu zineten ikustea, entzutea, zelako kontzertu berezia izan zen, egia da ohitzen hasi garela, eta ez dakit iragarpen txiki bat, edo behintzat bai eman gurako nieke euskal musikagintzako salei, ez gaitezela honetara ohitu garelako ematen du, ezta, mitoaroarekin ohitu gintuen Pello Reparazek marka utzi zuen, ezta, nolabait esatearren, gure musikaren industrian, inoiz ikusi gabeko ikuskizun batekin, Esnabiltzaren amaierako kontzertuare, hementxo bertan kontatu genizuen, ETS, Gatibuk ere bardinantzeko egin bardu, Izarok Beken ere, esan nahi dut. Eskaitezen honetara ohitu, ez dakigu noiz arte iraungo duen, baina behintzat eskaintzen diguten artean, gure taldeek, euskal taldeek eskaintzen diguten artean, gorro ongo gara. Eta dudagabe, ETS-ek eskainitako saio hirukoitz hori horren seinale izan zen, ezta? Eta hori bakarrik ez. Jakingo duzuelako, ala iragarri genuelako, hementxe platoan bertan ostiralean, larun bateko 3. eta azken ikuskizuna, ETS-eren jaialdi handi honetan berezia izan zelako. Ez bakarrik ikuskizun berezia, ordu biterdiko aia izan zelako, aurretik ere egun osoz, eguerdiko ordu batetik hasita, Herriko plaza deitu zion, nolabait esatarren, jaia ere izan zelako. ETS taldeak nahi zuelako, herri egoten den edozein plaza, bekera sartu, eguraldi bustia gainera ikusita, plan polita izan zen. Bertan, pregoilari, kontzertu erromeri, herri kirol, puzgarri, denetarik izan zen, eta gu bertan egon ginen, lehenengo unetik, ikusi, bertan batutako irudiak. Ikurriña eta guzti, zapi eta guzti, herriko jaietan hola etorri behar da, ezta? Bai. Inoiz etorri altzarete kontzertu bat ikustera hain goizetik, eguerdiko ordu batean? Bueno, zein festen, bai. Ados? Edo, 40 minutu, ados? Eta honetara ere, zin utxik egin? Claro. Zuen familian etorri zarete, ezta? Bai. Eta nondik, jakin baditeke? Gazteizek. Gazteiztik. Claro, gaur Gazteizek eta Araba osoak protagonismo handia izan gutelako, ez da, matxo? Hombre, bai, asko, hemen etorri gara, holan, festa handia daukagulako hemen. Jakin ekipo, hemen dotore bakarrak hauek direla, Hauek direla, Claro, herriko jaiak dira, ez da? Ez que herriko jaiak dira, hori, nondik etorri zarete? Horre, Gasteizkoak. Gasteizko jatorrak, neska eta blusen kuadria, zarete, orduan? Hori da. Hora ikusten egin zarete, ateak ireki berri eta milaka lagun dagoeneko beken barnealde sartzen ari da. Herriko plaza eguneko egitaragoa 2. pabiloian izango da, eta kontzertu nagusia 4. Eta begira, bertara sartu eta herriko festetan gaur ematen du, txarangare prest! Erraldo eta buru handiak dena, bazter guztiak nahazten, nondik zatozte ba? Gu Bermiotik atoz bai. Bermioko konpartxako esareta. Konpartxako gara, Bermioko erraldo egin konpartxa. Egokitu alzaizue inoiz, hemen nolako leku itxi baten aritzea. Ez, lehen goko aldiz da, danek alkartute berton, politza dago bai. Nik orain nahi dudana, ETS-eren kanturik, guztokona zein duzuen jakitea. Gukeu garena, ton, tororo, ton, tororo. Ametxetan, amikauten mazalira. Eta amestuko dugu gauean, oraindik gelditzen zaiguna. Oraindik gelditzen zaiguna asko da, beraz, ahotsak eta indarrak orde, Honekin, eta gero arte gozatu. Urdaz maguna zelaia, gaur, harri jasotzen arituko zara, laster. Bai, ontxe, 15 minutu barro gona zarga dutzen. Zer egin behar duzun? Garrot berruneko kuadrue, 2 minutu ingo joaz. Bale, eta gero zer egin behar duzuna? Berro eta marreko kopakin beste 2 minutu, da gero uneko bolak ineko eta aurre. Non izatozte? Etorri zarete? Leku guztitatik oina errenteitik batez ere. Batez ere, eta zen bat etorri zarete? 13 familikok.
Bikote, inoiz izan altzarete zestuako eta tolosako pregoilariak? Ni segula ez. Eta eskatu Baina bai iritsi da Euskal Herriko jai haundi bateko pregoilari izatea. Gaur ordu erdi barru, zuek eman behar duzuelako pregoia hemen, herriko plazan. Hori, egia da zeran sarrera salgai jarri dituztenen ez dutela aipatu. Eskerrak. Baina esan zuten sorpresa asko izango dira, sorpresa nagusia da hau. Daude lau txaranga, aizkolariak, uste du nogales, emango dugula pregoia, baina ez dakit nori emango diogun pregoia. Pregoia ere, hortxe. Haze festa, haze festa. Esan dugu, ez da, Jone komentatu ditu datuak, 3 kontzertu 15.000koak eta beste talde askok ere, fenomeno honetan parte ere hartu dutela. Zer iritzi duzu ezuek, makro jaialdi kontzertu festa hauen inguruan, Arantxa eta Albina? Batetik, zuzenekoa da musikari gehienentzat diru sarrera bakarra. Orduan, iruditzen zait, alduenak behintzat horretara jotzen dula. Lehen CD-ak eta saltzen ziren, baina hori galdu da gero itzengo dugu horri buruz gaina. Orduan, niri notizio nahi iruditzen zait. Baldin bagera hori osatzeko gauza, baina kontutan izan da, hori beste batzuen kaltetan doan ala ez, baina bere hartan, niri interesantea iruditzen zait. Bai, niri interesgarri iruditzen zait. Egia da, honek kaltea izan dezakela artista txikiagoentzat moduren batean, eta bestalde niri gustatuko litzatekeela horrelako show handi batean emakume bat ikustea, hola protagonista bezala, eta sold out egitea. Zuztu dut oraindik ere sold out handi hauek eta ikusten ditugula gehien bat gizonetan, eta igual ezein beste emakumetan, eta beste identitate batzuetan. Baina, marabila hutsa eta hori. Egia da herriko jaiako herrian egitea, kalean, eta doainik jendearentzat, baina, dena da marabila eta dena gozatu dezakegu. Nik uste dut ala ere, ez dire urte asko pasa, orain derrepente boom honen aurrean gaudena, eta orain dela urte asko hau ezinezkoa zen pentsatzea, ezta? Hainbeste jende batzea, euskaraz kantatzen, ezta? Emakume aipatu duzu, Albina, egia da, maiatzean ere Izarok eman behar duela beken kontzertu handi bat, baina egia da honek ere izan ditzakela, ezta? Bere albokateak, ezta? Artista gehienek edo guztiek jakin dezatela, sold outaren, edo sarrera guztiak agortzearen garaian bizi garela, eta ez baduzu sold outik egiten, edo ez baduzu bek bat betetzen, ez duzu arrakastarik, ezta? Kontuz, ez ditzagun terminoak nahaztu, eta ez dezagun nahaztu, ezta? Sold outa arrakastarekin lotu beren beregi, ezta? Hori noski, eta gero ikusi behar dugu, adibidez Izarok ez du oraindik gutxienez sold out egin, orduan, agian gizarteak edo herri bezala ez dugu berdin erantzuten gizon baten kontzertu baten aurrean, edo emakume baten kontzertuaren aurrean. Ez dakit, plantatu beharko genuken zerbait uste dutela. Sold out dena betetzea, ez da dena saltzea, hori dela ere. Azken barratuko dugu jendeak ongi ulertu bezala. Hori da, horregaitik esan edut. Hori ez dela arrakasta bakarrik izan behar esan edut. Horretara ohitu dugu jendartea, eta polita da, loraldi ederrean dagoelako euskal musika egintza, baina ez da bakarrik, zenbaki potoloak gainera eman zizkigun ETS-eren manaierrak berak, eta ez dakit adierazpen horiek entzuteko aukerarik dugun, bikote. Egoki ikusten bauzue, Arkaitz Ormaetxerekin hitz egin genuen, bera antolatzaileetako bat, Gabiga produkzioak taldeko arduraunetariko bat, eta Inigo Etxezarreta eta ETS-eren bulegoko edo manaierra. Goazen bere datuak entzutera. Entzun. Gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu estanda. Arkaitz, egunon, zuzara ETS-eren jai erraldoi honen antolatzaileetako bat, zer da hemen bizitzen ari garena? Egunon, bai, antolatzaileetariko bat, hemen zorionez lantalde oso handia dago, eta gaur da proiektu honi emango dion azken eguna, egun kompletoa, programazio nahiko potente batekin, Euskal Herriko edozein jaiak irudikatu nahi izan duguna, txupinazo batekin, puro relajo Joseloa nahiak emanaldiak, herri kirolak, txarangak, erraldoiak, danetarik. Eta, egun guzti honi bukaera emateko, danak ondo dakizuen bezala, dokogu kontzertu potente bat, gaua arratzalde hasiko dena Andoni Oiokoekin, gero Gozategi, eta gero ETS-en azken 3. kontzertua. Zure imaginatzen dut, puntu batean urduri posik ez dakit nola gongo zaren, baina amaitzeko desiatzen bai, ez da?
alde batetik, bai. Urte luze bateko lana izan da, eta, emozioak azkenean trukatu egin dira, ez? Osa, negarra, sufrimendua, danak. Baina, uste dugu, eta uste dut, ez dakit, oraindik asimilatu gabe nau, guzti honek merezi duela pena, eta uste dut Euskal Herriko parte handi batek disfrutatuko duela guzti hau. Duda barik, Euskal Herriko musikagintzan historikoki, pasarte bat markatuko duen eguna eta jaialdia da gaurkoa eta 3 egun hauetakoa, baina ez bakarrik, ETS taldeak iragarri berri duzuelako, datorren urtean beste kontzertu handi bat ekarriko duela. Bai, putz egiten dut, baina bai. Azkenean, arrakasta hau ikusita, hemen gertatu den guztia hau ikusita, buruari buelta asko eman da, pentsatu dugu holango beste mito bat, hito bat, edo ez dakit zer jaselan gehitu guzti honi, baina, erabaki dugu, pentsatu dugu, egoken izango litzatekela, datorren urteko lehen kontzertua Madrilen ematean, eta, bek bezalako aurreto handi baten. Gozatu Arkaitz, burua imaginatzat gaur hemen eta datorren urtekoan ere, baina ikusten duzuela unok, buru relajo hasi berri da, hasi guk ere dantza puru bat egingo dugu, Arkaitz, eskerrik asko eta segi gogor. Eskerrik asko zuei. Eikarte. Egingo dugu estanda. Egingo dugu estanda, ia, Gutxi, ia. Bai, ze Madrilen ere dena beteta dago, ez da dena salduta dago. 3 ordutan, apirilaren 2026ko, apirilaren 25ean dira egitekoak, ostiralean uste dute iragarri zutela kontzertua, gaur goizeko 10etan jarri dira sarrerak salgai, eta 3 ordu eskasetan 15.000 sarrera saldi dituzte. Bai, eta agian dagoeneko pixka bat atzeratuta gabiltza, baina horrela iragarri zuen Iñigok kontzertuaren berri? Imaginatu mundura zabaldu alizatea. Imaginatu gau hau zeozer handiago baten hasiera baino ez dela. Elkarrekin historia egin dezagun berriro. Urrengo urtean bueltan izango gara eta Madril bete nahi dugu. Badakigu ez dela erraza izango, baina badakigu Euskal Herria zuekin, elkarrekin lortu dezakegula. Bidai ederra izango da eta gurekin etortzeko gonbitea egiten dizuegu. Bidaiatu gurekin, erronka bat da. Euskal Herritik kanpo egin den Euskal Jairik handiena sortu nahi dugu eta zuekin izatea nahi dugu. Jarraitu dezagun historia egiten, sigamos haciendo historia y llenemos Madrid conquistando corazones. Urrengo urtean ikusten gara. Eskerrik asko Euskal Herriak. Etzela erraza izango esan zuen, baina 3 ordutan. Eta egin du? 3 ordu. Behon dizuela. Eta hor geratuko alda? Hala, izango dugu beste... Berak esan du, saiatzen ari direla, ez da? Atera bide bat topatzen. Zer esan nahiko duen horrekin Iñigok, ez dakigu. Izango dugu, dena delakoaren berri izan behar bat izango dugu. Zuk ere joan marko duzu Madrilera, ez da? Bersotan, han ikusi genuelako Maialen, Jon Maiarekin aurrez aurre, balkoi batetik bestera, zoragarri. Egun horretan ere Ilobaren urte betetzea da. Ara? Baina Madrilen ere balkoiak badaude, Madrilen ere balkoiak, undiazkoak. Bai, mila eskerrik asko. Eskerrik asko, Jon. Eta orain oinatira goaz bertan Navarraldek